Oso ortega naiz, txokitzatzen nagusia egiten dut lan, eta baskatu ditate, xabiatuen edoza abestea. Labur, labur, arkeztuko dut, ze nahi dugula da, babeak, bueno, arkeztu nahi duen, nahi dituen, tresna, eta tresna baino gehiago dola, ez ez hau peliberak, ba, denbora emagia, ez? Xabier Mendoza Donostitik dator, Donostiko Usabizarro Peña Florida Institutuan lan egiten du, egon da, bueno, Gorputz Eskuntzako irakaslea da, eta ez da kasualitatea, nik ezagutzen ditut Gorputz Eskuntzako irakaslea asko, ba, bueno, tresna digitalekin eta, bueno, oso mugituak direnak. Bea egon da, Instituto Ondila da, Donostian, da, bueno, hau, antzeko, eta DBH koordinatzaile izateare tokatu izan zaio, eta bere kezka izan da beti ikasten jarraipena nola hobetu, ez? Eskuntza nola pertsonalizatu, eta esaten da hori, baina zentro handi horietan zain izaten da ikasle baten traiektu teoria, eta gero ze erantzuna, oze esku hartze egin daiteke nortan, ba, bueno, ados, hori adostea. Iaz, ja aurkeztu zuen, aplikazio bat izena zuena infotut, eta hortan, nik lan hori esakotu nun, beha zagutu aurretik, hori esan eta asko gustatu zitzaidan, orientatzailean artean zabaltzen, bueno, saiatu nintzen, esakotara ezten eta bat, oain urte honetan egin dut izan da aplikazio hori hobetu. Eta bain, aurkeztuko dugu, ba, bueno, ze horretu zabitikun, zertarako, batez ere hori, tresna hori, ze tresna bai, baina tresna zertarako, eta hortan, beha, ba, oso mesatu dugu. Bakatu? Eta, dakazu edo horrietan, hauek, dutiu, eta denak. Una uno, bimila. Ez, hori da, ez baino lehen erabiltzaria bezala zertzea. Bueno, orduan, Rosak oso ondo azaldu du, ez? Badago, bueno, bagatik, aztaik, bost, nire, eh? Bueno, gozak oso ondo azaldu du, aurkeztuko du erramienta bat, baina erramienta bat baino gehiago da lan metodoa. Zer, azken finean, teknologia ez da helburua. Zein da gure helburua, zein ezako zenuteke zuek, gala, irakaskuntzaren, helburua, edo zertarako zein izan behar dugu ekezka nagusia. Ba, bueno, hori hasi baino lehen, aurkeztuko naiz, aurkartu. Hemen, nire mundu digitalean ditugu bi errealitate ez, baka benetazkoa, eta hemen ere aurkitzeko hemen neukazu ere. Orduan, ba, hortxe ikusue blogak, eta nire interes desberdinetan, eta azalpena izango duzue eskura, bai izango duzutela eskura, gero paketatik dugu lehen, eta susi dezak eskura. Eta zenten azaltzen den guztia izango duzu eskura den eskura. Bueno, ba, esan dut duan bezala, zin da gurua, gurua. Gurua da beti ikaslea. Eta hau, hau importantea da, garbi edukitza, beti gure gurua ikaslea dela. Horien eskuntzaren helburua ikaslea da. Beraz, egin behar ditugun gauza guztiak, egon behar dute bideratuta ikaslea. Eta ikasleetak pentsatzen dugunean, guia irakaslea garela orain, ba, batzutan nahiko urruti ikusten dugu guere ikasleak izan ginen. Eta horregatik importantea da, ikasleen ikuspegitik ikustea gauza. Eta gogoratzea, zer da ikaslea izatea. Eta gure esperientzia ikasle bezala, bai, eskatuko dizuetio den, zuek bakoitza bere aldiz ikustea nola da, edo pentsatzea nola da zuen, nola izan den zure ikasleen momentua. Orduan, gogoratzen zarete nola ikasleak zinetenean, nola jun zineteten nengo aldiz eskolara. Bai, gantzen zate, igual bai. Ezeko zen dituzten, segurazki, espektatiba hundiak, edo ez, edo bildurrak, edo pixkat. Horiek dira ere gure ikastiak.
Eta ez bakarri lehenko gunean, gero handiagoa ginean ere, ba, estiratuan, edo ginean ere, nolakoak, ze espero genuen eskuntzatik? Orduan, segurazki, egon ziren, no? Irakasle batzuk, gure, etorkizuna markatu zuten. Eta seguru, denok ezagutzen dugula, irakasleren bat, gure etorkizuna markatu zuten. Eta hiek izan dira pixkan, referatea. Egongo ziren ere irakasle batzuk lagundu zirutenak gure etorkizunean, gure bilbidea da, gure bizitza. Eta horiek, ba, gogoratu behar ditu. Orduan, gurasoak ere bai. Gurasoak eramaten dituzte ikasleak eskolara, eta ze espektatiba dituzte gurasoak. Ze espero dute eskuntzatik. Orduan, hau ez dugu asko, eta hau importantea. Eta hau dut, gure egitizuna irakasle bezala, izango da, ba, aliei, ba, laguntzea. Ikasleei laguntzea, eta, ba, bere gurasoei, eta laguntzea. Baina, prest gaude laguntzeko? Orduan, nahi korrex esaten dugu baietz, baina, ze gauzak gaude prest egiteko? Hau da, ikasle batek ze behar du. Ze behar du. Hori izango behar du litzateke gure lehenengo galdera. Ze behar du. Eta behar horietara nola erantzuten dugun behar. Nun jartzen dugu esku hartzea, nun jartzen ditugu konpunketa laguntza, nun jartzen dugu. Ikasleak aldatu behar du ez dakize, egin behar du gehiago ikasleak, ez du nahiko behar egiten. Normalean, ohitura dakagu, eskuartze guztiak ikasleengan uztea. Eta irakasleok zer gaude prest hori egiteko. Hau galdera oso importantea. Orduan gu gara irakasleak eta gu gara erreferente bat eta izan gaitezke erreferente bat ikasle baten bizitza osorako. Eta hori ez dugu ahaztu behar. Eta orduan ikuspegi hortatik ikusi dezakegu ikaslea gela mendik. Hau da, gure ikuspegia, eguneroko ikuspegia. Edo, saiatu gaitezke ere, beste aldetik ikustean. Orduan, ditugu bi ikuspegi. Bi ikuspegi, errealitate bakar bat ulertzen. Eta gai gaude, ez da prest gaude, beste ikuspegi batetik ikusteko gauza, bai? Ba, posten naiz. Posten naiz. Orduan ez aita asko kostatuko konbentzitzen. Lan erdila bat dut, edo eguneko laurogeita hamarra egin dut. Bueno. Orduan, jakin behar dugu ere, ikasleek, bere burua ikusten dutena, gure guk beraiei dakagun edo beraietaz esaten duguna. Gugara, beren erreferenteak eta gu beraiei buruz esaten dugun guztia, hori bere barru-barruan sartzen da. Eta hori azkenean, barneratu egiten da eta hori markatzen du. Eta askotan igual oso kezkatuta gaude irakasle bezala, eman behar ditu gora ez dakizen bat edukin eta, baina, aurretu gogoratu bat ikusten zuen zuen irakasleak, zergatik gogoratzen dituzuen irakasle horiek. Eman zutelako ez dakizertu ez? Ez dakizere esan zutelako edo ez dakizere dukin eman zutelako, ba, segurazki ez. Segurazki egon izan zerbait gehiago. Eta hori, ikustea dudala, oso importante da, ze, gugara, beraien erreferentea handi bat, eta orduan guz ze itzuli egiten diogu beraiei oso importante. Eta zergatik, ba, dibertsitateari erantzuteko. Hemen dakagu, bada gure gela, bakoitza da den bezala, eta guk, ba, gelaren barruan nola erantzuten dugu gelari. Ba, esaten dugu, bueno, ba, arazoak ematen dituzten edo zailtasunak dituzten edo, horietan indar gehiago jarriko dut. Eta besteak, bueno, ba, ia pasatzen dira, ia inor konturatu gabe, ez? Edo egite ditugu multzoak ondo juten direnak, gauza bat, gaizke juten direnak besteak, eta erdian daudenak, normalean, egote
dira astuta. Ez? Eta, baldin badugu, ikasle bakoitzari laguntzea, bat ikusi beharko dugu, bakoitza, behar bat duela. Eta hori, oso gaitxea da ezatea, baina oso zaila da. Eta hori, ni sortu dudan erramienta hau, ez da erramienta bat, baizik eta da, metodo bat, ikerketa egiteko dugun ikasle bakoitzari laguntzea. Eta aurretik, ba, behar ditugu, behar batzuk, erantzun behar ditugunak. Ba, alde batetik, hau ikaslea, erantzun behar diogu aniztasunari, etengabeko hobekuntza bat izaneko genuke, ebaluazioaren kultura ere interesantzia izango zen dukitzea, gure eginkizunen ebaluazioaren kultura, elkarlana, elkarlanean egiten dugu lan, irakasleok, bakoitza bere aldetik, sinergiak, oda, indarrak batu egiten ditugu, gure artean, edo nahiko individualista denean. Badakagu zerbitzuaren ikuspegia, kalitatea, zerbitzu hori kalitatez eskaini behar dugula, badakagu garbi, eraginkortasuna, eraginkorrak gara. Orduan, honetaz, ba, hausnak eta bat egin bako. Zergatik, ba, gure ekintza edo zeregina da kalitatezko zerbitzu bat ematea. Ez bakarrik ikasleei, eta bere gurasoei, eta baita ere gizarte. Zer da heziketa? Zertarako zinta heziketaren helburua? Zein esango zer duten dala heziketaren helburua? Nik ezango duke, dala ikasleak bizitzarako prestatu. Bizitzarako, bizitzarak agertuko zizkien gauza guzti horietan, ba, aurre egiteko. Bale? Orduan, helburu horrekin, gure eskuan ditugu ikasleak, bai, gurasoek, familiek, uste dituzte horretu batzuk, eta gure eskuan ditugu, eta hor, ba, ez eragina dugu beraiengan, baina gero, helburua da, beraiek bakarrik edan egitea, bizitzan zehar, eta hortan, eta lagundu egin behar dioguna da horretara bideratzen ikasle batzuk. Baina aurkitze ditugu batzuk nahiko horrexiegan egiten dutenak, eta beste batzuk zailtasunak edo dituztenak. Bai? Eta zailtasunaren aurrean zein da, zer egiten dugu. Ba, lehenengo jakin behar duguna da zer gertatu den. Zergatik ditu zailtasunak, eta gero eskuartzean bateko, eh? Egun banatzen ditugu, gure eskuartzea banatzen da bi zatitan. Lehenengoa, bat, diagnostiko bat, edo esan, hau egingo dugu, hau da gertatzen dena. Bale? Eta bigarrena, hau da, hobetzeko egiko duguna. Bi zatitan. Gure eguneroko lanean, bi gauza hauek egiten ditugu, iristen gara diagnostiko bat egitea, diagnostikoi zuzena da, eskuartzea egiten ditugu, egiten ditugun eskuartzeak nun jartzen dute fokea, beti ikaslean, metodologian, aurkeztuko dizuna gana, hausetan, metodo bat, diagnostikoa errexe egiteko, azkarra ziurra, eta gero gure eskuartzea eraginkorragoa izateko. Nola egiten dugu hau beharrezkoa da ere, gure esperientzia, gure intuizioa, oso beharrezkoa dira, batez ere, gero gure eskuartzea egiteko. Eta orduan, normalen, hemen gelditzen da. Baina datuak erabiltzen ditugu. Erabiltzen dituzue datuak. Bai, gero erabiltzen ditugu datuak. Dero jartzen ditugu notak, segretatu den, erregistratzen ditugu gauzak, dero. Baina, datu horiek nolakoak dira, banakako datuak, irakasle bakoitzak ditu beriak. Eta, gero ditugu ebaluaketa saioak, nun, ikasle bakoitzak bere kuadernoan duena, azaldu nahi du beste guztiei, tutoreari eta beste irakasleen erako beste guztiei.
eta gure ikuspegia da gurea. Eta zer gertatzen da? Ba, bakoitzak duela ikasle berdinari buruz du ikuspegik desberdin. Zer bakoitzak du bere esperientzi desberdin. Eta nolakoak izate dira balak eta zer dira. Ba, nirekin egiten du, tal. Eta beste, ba, nirekin ez. Eta ez da baina bat. Ez da baina badago, zeinekin egin eta arrazoia zeinek du. Eta horietatik zeinek du arrazoia. Zeinek uste dut zuen? Denek. Denek eta inok. Zebakoitza. Zan ere, ikuspegi zabala dakagu, ikasle osoen ikuspegi zabala dakagu, zaila da. Oso zaila da ikustea. Eta zer gertatzen da? Behar dugula informazio asko, eta denbora asko ikasle bat ezagutzeko ikuspegi oso zabala izateko. Eh? Orduan, zenbat datu manejatzen ditugu? Ba, asko, pentsatzen dugu, baina asko zer ere. Bakarrik ofizialki, 25 ikasleko gela batian, nota ofizialak betetzeko erabiltzen dira, bai hirugolak eta daudela, ohikoa, ez ohikoa, jarrera jarri bat direla eta 2001 datu erabiltzen ditugu urtean. Gela bakoitzean, horrek esan nahi du, gela bate, debatxeko lau urtetan, erabiltzen ditugula 8.000 laurehun datu. Sartzen ditugu denon artien. Eta, karo, hori ikastetxe bat, baldin badu, debatxeko linea bat, baina gehiago, ba, berkatu diria datu kopuru bat bakarri nota ofizialerako. Baina pentsatu behar ditugu ditugu da datu gehiago. Hori bakarri jatzen dugu notatxo bat, egualak eta horretzen. Baina nima letratzen ditugu, hori biderkatu bako genuke, hori bidera ez dakitzen bat. Beraz, datuak ditugu. Baina zer egiten dugu datu horiekin? Zein da datuen ibilbidea? Datuen ibilbidea da, irakaslearen lan kuadernoa, egualak eta bilera, eta eta duen, erabiltzen ditugu, no? Erabiltzen ditugu datuak zertarako, ba, ikaslei, notak, ematen. Eta zergatik ez erabili datu horiek eziketa pertsonalizatzeko. Hau da, ikasle bakoitzari buruz ezagupen handiago bat izateko, ikaslea ezagutzeko, ikaslearen ikerketa bat egiteko eta hori posible izango balitz posible izango zen eziketa pertsonalizatzea. Gizartearen joera da dena pertsonalizatzea da ere joera. Bai medizina, geroz eta pertsonalizatuagoa da, eskaintza guztia geroz eta pertsonalizatuagoa da. Zergatik ez, eskuntza? Ba, behar ditugu, ba, gauza dutzuei lehenengo behar dugu kultura bat, gauzak neurtu inbari. Zer neurtzen ez den guztia, ez dugu egiten, beraz, neurtzen duguna, da, kontrolatzen duguna, aldatu dezakeguna, hobetu ditzak. Hori, gure bat. Hori behin aldatuta, nola egin dezakeguna. Ba, ikezka hundia dago emaitzekin, ez? Gurasoen dakate ikezka hundia emaitzekin, gizarteak ere bai, dago presio izugarria, notak atera behar dira, eta hori inguruan, badira, familiak sufritu egiten dute, ikasleek ere bai, eta hori da, erantzun behar dugu gauza bat, ez? Orduan, zerren menpe daude emaitza akademikoak? Emaitza akademikoak daude, beste aldagai bat askoren menpe daude, ez da aldagai bakarraren menpe, ez eta aldagai askoren menpe daude, eta aldagai horiek izaten dira ez akademikoak. Eta jarri ditut bost aldagai, zintzuk diren, zerren menpe dauden emaitza akademikoak. Eta zergatik hauek. Ba, dakagu beste gauza bat, kontutan izan behar duguna, eta da, guk ze informazioa ematen diogu gurasoei. Hau da,
guraso bat etorri behar du tutorearekin biltzea, eta tutorea etortzen zaigu guri irakasle bezala eta esaten dugu. Ze esaten didazu ikasle honi buruz? Eta ze gauzak esaten dugu, nota, eta esaten dugu beste hainbat gauza ez. Beste hainbat gauza horiek ere, importanteak dira, gurasoei esateko, informazio hori importantea esateko. Ba, horiek erabiliko ditugu, aldagai bezala. Hortarako, aldagai hauek erabakitzeko, egin nuen koordinatzaile, debatzeko koordinatzaile nintzela, egin nuen ikerketa bat, nun tutorei galdetzen nien, adibidez, nola, ian ereduren bat erabiltzen zuten informazioa jasotzeko. Da. Ni eskatu behar dut ikasle bati buruzko informazioa eta zer egiten dut. Ba, zuten naiz irakasle baten gana eta esatik dut, ze kontatzia zu hori buruz, eta besteak kontatzi genuen. Edo beste batzuk dute eredu bat. Ba, nik egin nuen inkesta horretan, 120ak bakarrik erabiltzen du eredu bat. Orduan da nahiko arbitrario orokorrean informazio. Gero, ia 100ak nahi du informazioa edukitzea eguneratua. Tutore dakate arazo bat. Eta da, egolaketa bilera izan da orain dela hilabete bat, etortzen deitzen dit gaur bertan guraso batek eta bihar egon behar dut denarekin. Eta ematen dio da informazioa da orain dela hilabete batekoa. Eta, eta zibili bat du tutorea erotuta, ikasle, irakasleen atzetik, horregatik, hau konpontzeko sortu nuen institut bat. Institut baten helburua da, informazioa pasa. Besterik bat. Hori gaude, bigarren pausoan. Ikerketa. Gauza gehiago, orduan egin nuen inkestak eta ikusi nuen, ba, zirela gauza asko ze informazio eskatzen ziren, eskatzen zuten irakasleen, ez? Eta orduan multzipatu nituen, bai taldeka, ereduka, eta ikusi nuen zeintzu ziren erabiltzen ziren aldagaiak. Talderak eta ze informazioa pasatzen zen. Eta hori nortan, ba, multzokatu ditu nortan. Bai? Eta hori horiek erabiliko ditugu aldagai bezala. Eta zeintzu dira, alde batetik jarrera, jarrera da, gauza bat, ezinbestekoa, ez baldin badago jarrera ona, gainitzeko guztia, hemen zer gauza sartzen da. Bestia, laneko, gelan egindako lana. Hori importantea da. Etxerako lanak. Harremanak. Ikasketa orduak ikasten da, eta ikasten. Gehiago ikasi bat da. Aldagai hau berria da, ez nuen infotut batean, baina uste dut importantea da, horregatik infotut birako ikerketarako sartu dut. Baina behar dugu horri buruz informazioa, baina ez gurea. Behar dugu ikasle bakoitzari buruzko informazioa, irakasle guztien informazioa. Orduan, informazio hori lortzeko zaila da, eta ba, hortarako sartzen da teknologia. Teknologia da laguntzeko, baina helburua da metodologia. Ez dugu aztu behar. Teknologia, teknologiaren gatik, ez da kasen zu. Orduan, egiten duguna, aldagai bakoitza konparatu ia ze eragina izan duen emaitzarekiko. Hemen ditugu bi, orduan, konparatzen ditugu guztiak, eta hemen, dakagu, zein da, ateratako nota eta zein da ematen diogun balioa 0tik 10ra jarrerari. Oda, irakasle batek baloratu du ikasle bat hemen adibidez, baloratu du 9 batekin jarreran eta 9 batekin nota atera du. Beste ikasle bat hemen atera du 6 bat notatan eta jarreran 5 bat. Hauetatik, zinek izan du, erabila handiago.
gelako lanak edo jarrera. Zein uste duzu behar? Zaila da, ez? Batzuk esaten dute, eskubiko. Badirudi baietz, baina zalantzak ditut. Bueno, ba, egin behar duguna da. Oi. Hau, egin behar. Zenbat eta marra zuzenagoa izan, orduan eta eragina handiagoa. Hori, marra zuzen bat izango balitz, eragina osoa du. Hemen du, eragina positiboa eta handia. Hemen du, eragina du, baina ez hain beste. Hemen eragina du, bai, baina daka kontrako eragina. Bat, hobetzen denean, bestea, da, alderantzizko. Eta hemen gauza bera. Eragina du, goikoa baino gutxigo, baina eragina. Hemen eragina dago, ez dago eragina. Bale, ba, hori da, interpretatu eragina. Eta, hau, erresia izateko, ba jarri ditut koloreak. Orduan, estadistika ez da jakin behar, jakin behar dugu koloreak interpretatzen. Kolore berdea, erresa da, kolore gorria, erresa da, txuria, ez da. Eta berdeago eragina handiagoa, gutxiago eragina gutxiago. Horregaz, erresa da interpretatzen. Eta baita ere, ba, izango dugu horrelako bat, nun markatzen digun. Korrelazioa izan du, emaitza eta jarreraren artean, eta bat ditugu, kodapuko variantzaren ikerketa bat, ematen digu balio bat, balio hau jun behar dut batetik minus batera. Bat da eragina ondiena, minus bat da eragina ondiena, baino alderantzizkoa. Eta 0 da ez du eragina. Eta hor duen, ba, kolorea jarrita, hemen, da berde, suabe bat, eragina du, kasu honetan, beraz, ikerketaren aldetik, batizu hipotesiak egin behar direla, orduan hipotesia eragina du bat abestian, txuria baldin bada, ez du eragina. Berdea baldin bada, bai, ze motatako eragina du, kasu honetan, positiboa. Eta du, nahikoa, baino ezaizeke, gehiago. Bale? Orduan hori da, interpretatuko dugun modua. Arkatu eta azkena? Ah, ez que ez dago datu. Ah. Ez dago datu. Beste, ikertu dezakegun beste gauza bat. Dira nota. Hor, etzan da, jartzen dugu ikasle bat, eta ikusten dugu irakasgai bakoitzean ze notak atera dituen. Bale? Batean, sei, bestean sortzi, tak, tak, tak. Eta nolakoa dira nota horiek? Nolakoak dira, denak elkarrekin daude, sakabanatuak daude, elkartuak, hori importantea da jakitean. Ia baten bat, bum, honetan oso gaitzik dago. Eta gauza bera, egin dezakegu irakasgaiarekin, hori da, nire irakasle bezala, nire ikasleen notak, nire jartzen dut horretzen da, nire ikasgaiak jartzen da horretzen da, eta ikasle bakoitzak atera duen nota, ikusi dezaket, ia nire gela, dauden denak elkartuta, edo dauden sakabanatu. Markatu zuia, batzuk igual ez zekiten, baina ordu beteko saioa da, eh? Horrela zuen programa, baina batzuk igual, beste geletan ordu hortikoa direna, eta baina lengua, erdila, hori dik beste erdila. Beste erdila. Bueno, orduan, hori, sakabanatuak edo ez dauden, ikertu ez dago, eta interesantea da ere gu irakasle bezala datu hori jakitea. Zertarako, ba, detekzio goiztiarra egiteko. Golden Bost, ezagutzen duzue? Bai, Golden Bost zer da? Golden Bost da, atribuzio positiboak esatea ikaslei, zertarako, atribuzio negatiboak beti esatea benin badiogu, ba, eragina negatiboa dut. Zenbat eta atribuzio positiboak eduki, ikasle hori konfidantza batzen du, bere autoestima latzen da, eta ikusita dago, hobetzen dukuten da. Eta ez bakarrik egiten dion irakaslearekin, baiz, penintzeko irakaslearekin da. Eta, Golden Bost programa hori, ikastetxe askotan erabiltzen dena, hori da,
aberatzea ez bakarrik txarra egite, ez egite dituen gauza, ez egite baita ere ondo egite dituenak. Horregatik dago, hemen, zera bat, esku hartze bada behitzen dena, poligrafo berde, adibidez, zuzenketak egiteko ez bakarrik poligrafo gorriarekin egin dizkera, poligrafo gorria eta berdea. Eraz, bakarri ikasleari ez diogu ezaten zer egiten duen ez. Ezaten diogu, hona eta txarra. Zergatik, eta honek du eragina izugarria. Zergatik du eragina izugarria, ba, dagoelako sozial, ikasle bat buruz gauza honak esaten baldin baditut besteen aurrean, ba, gertatzen dena da, gelak, ikasleari buruz izango du ikuspegia aldatu ingo da. Eta beraz, ikasle bakoitza berekiko ere ikuspegi aldatuko da errealitate hori erreflejatzen duenean berearekiko dakaten iritzia. Iritzia hona baldin bada, bera handituko da arlo guztietan. Beraz, Golden 5, Golden 5, hau, erabiltzeko kontutan izan behar genuen. Eta horregatik erregistratu egin behar genuen zer egiten. Erregistro hauek egiten direnak normalean egiten dutena da, irakasle bakoitzak erregistratzen du egindako esku hartzea. Baina ez dakagu nola jakin ikasle batek zenbat jaso dituen, esku hartze jaso dituen. Ba, hori da, egin dugun, sartu dugun beste gauza. Eta beraz, aldatu bat dugu partik. Eta aldatu barean gure datuak gureak dira, pentsatu dezagun, datuak direla, gelarenak, eta helburua ikaslea baldin bada, denon eskude zen bat dira. Zer egin modu? Ba? Hori nore esperienten bat zen, neutu nola baite ikaski egin gauza positiboak zen izkizuela? Ez, ez. Golden 5-ek ditu bostari. Aria bakoitza da, gauza batenean. Orduan, lehenengo ariak ditu ez dakit amabostu esku hartze bigarrenak, eta orduan nik erabakitzen dut ikasle bati esango dio dela zerbait. Adibidez, bigarren arian esaten diot ez dakit ze esku hartze. Orduan, anotatzen dut. Bigarren bi puntu amar. Zan nahi du, zerrenda badago, zerrenda hortan hori egin da. Javierrek esan nahi duna da, Golden 5 programa eramaten, aurrera eramaten duten zentroetan, aukera dutela, zentu horren bitartez, hori ere erregistratzeko. Hori ez baduzu martxan jarri, hori dugu, bueno, pues hori fakasu gutzi, ez? Baina indula jantzi, ez? Infotut bidoni, zergatik, eragina handia duelako. Gipuzkoan zabalduta dago, esin nahi da zabaltzen Golden 5 programa hori. Mundu oso handago, eh? Gomendatzen dizu, jarri zuen lotura bat du ere, eh? Bai, bai Golden 5 eta Gontzazio. Bai, da programa bat, gomendatzen dizu. Golden 5, dara jarraian eta ateratzen. Bueno, ba, sortu nuen lehenengo infotut bat informazioa bakarrik, eta hori indikertetara. Berizten bat dira pila, desberdin gara. Eta pixka programa hori da. Ordu ditu, zati bat, alde batek irakaslearen kuadernoa, irakasleak hemen sartzen dute hori bere datuak. Eta hau da, informe bat, tutorea jasotzen dut dena. Ordu, tutorea jasotzen dut, ba, hemen agertzen dien irakasle bakoitzak betetzen dugu lakorri bat, eta tutorea jasotzen dut irakasgai guztietako datuak, kolorekin. Beraz, hemen, badakizue, ikusi nabe zenbakean, badakizue, ja, berdeago den, gorriago den, laranja den, beraz, ja, ikuspegi bakar batekin jo bakizu nola dihoan. Beste aldetik, aldagai bakoitza, dakasue, bilakaera, lehenengo baketan, bigarrena, hirugarrena eta guztia. Jarreran, hobetu junta. Etxeko lanetan, gutxiago, eta duditzen da, irakasle guztiak esaten dutena, duditzen da, erregistratuta. Eta, dugu baita ere, korrelazioak, positibo, negatibo, izan du, ez du izan, eta, baita ere, grafikoak interpretatzen. Orduan, ba, hau da programa. Eta ditu bizaki, alde batetik. Edo, aldagai hori bitarriak dira, edo? Ia, aldazo bat dire. Bai, baina hori zit interesatzen, interesatzen. Que, bueno, La bide ziketan, bai. Claro, egin dako litzateke lana, zerotik hasita, la bide ziketarako. Eta hor zun daiteke pixka bat, aldagaiak aldatu dintezke pixka kompetentzia egin. Ez que, bueno,
Horregatik, eta oso interesgarria da, lanbide heziketan ze proiektuekin nola egiten den lana, irakasle bat etortzen da, egiten du hiru asteko lana, eta etortzen da beste bat, eta jarraitzen da, dut dago informazio hori, zein nola jarraitu. Nik uste oso erantzen da. Ez, aldagaien ikerketa egin dago zen zer. Aldagaien ikerketa. Eta bat izan, zei aldagaien. Eta oso importantea dena bat, oso importantea dena, erabaki hori da, importantea. Bueno, hori da batetik, irakasle bakoitzak sartu egiten du daka informazioa eta tutoreak jaso egiten du. Eta irakasleak ere jasotzen du. Daka gu ere informazioa gela osokoa, nun gelditzen den hor beti eskura, irakasle guztientzat, ba, ona, gauza da, ez? Eta beti hau, esaten da normalean informazioa pasatzen da horre egolaketatan, baina gero, gelditzen da hor astuta, ba, bazen jartzea, eta beti ere toki bat nahi dugunean eskure izateko. Ze, irakasle bakoitzak, lehenengo irakasleak izango du lehenengo horria, bigarrengo irakasleak bigarrena, hirugarrenak hirugarrena, eta bakoitzak betetzen du bere irakasle kuadernoa. Eta betetzen ditu, aldagaiak. Eta banatzen da, hiru egoraketatan, banatzen da, eta egoraketa bakoitzak hiru zatitan. Eta oso importantea da, ikerketarako, noiz egiten diren gauzak erregistratzea. Ongi gauzak, noiz gertatu dira, ez bestela, ja datuak ikerketa failoan izango zen, eta ez genuke ateratzen diren ondorioak ez ziren benetaskoak izan. Beraz, ikerketa da, hau, ongi, zehaztea. Eta, zer egin dut? Ba, beraz, aldagai horiek sartu egin bat dira aplikazioan, baino, jarri dut zati bat nun laguntzeko notak ere ateratzen. Zein da, ba, ditugu lehenengo bolaketan, hau izango da, lehenengo bolaketaren nota, baina nola ditugu niru zatitan, banatuta egoran lehenengo bolaketan, egin ditzakegu kontrol desberdinak lehenengo zatirako edo ez. Orduan, jarri ditut bederatzi posibilitate egoran badituzu egin. Ez bali badira erabilera, ez dira erabiltzen. Hau da, lagungarria irakasleentzat. Pertsonalizatu daiteke, kontrol bakoitza, froga bakoitza, lan bakoitzaren ze portzentaia ematen diogu, ze garrantzia ematen diogu, hori aldatuta, eta posizegun, azken ikon. Gero, datu horiek, pasatzea zutarre horretan, eta betetzen dugu, emaitzak, gehi, beste, betutzeko aldatzen. Eta, datu horiek, pasatzea ikasleen informera, nun, agertzen dira, datu guzti horiek hemen, kolorekin, oso erresa interpretatzeko, eta ditugu lehenengo blaketa, bigarrena hirugarrena, eta asignatura irakasgai bakoitzak. Dakagu, aldagai bakoitzaren bilakaera, maksimoa, minimoa, bataz bestekoa eta bilakaera, egun bat idun nolan egon diren baloratuak, badakagu toki bat nun komentarioak eta meritu daitezke erregistratuta. Eta gero, badakagu toki bat kolorez markatzen diguna ze eragina izan duen grafikarekin batera interpretatzeko. Beste aldetik, horri honetan ditugu nota guztiak eta egin dudana baita ere erresago interpretatzeko kolore arrosak jarri ditu. Zenbat eta arrosago izan, esan nahi du notak geroz eta zabalagoak daudea, dispersoa. Horrein ikusko ditugu adibidea. Eta gaudean zain, ditugu bost area, eta bakoitzean zenbat eskuartzi jaso dituen ikasleak. Beraz, egin duena da, batu egin ditu ikasle guztien eskuartzeak registratu. Zez daka zentzuri jakitea zenbat, ezkenik egin ditut, zei. Ez din, importantzea eguna, zein da helburua, ikaslea ez, alderatun gatu lideratua, ikasilegi lagintzen. Bueno, bazen ikustea frogatzo batzuk egitea da. Ikaslea, notak, uteia, nahiko bajo. Dena suspensu. Eta, ba, zerren menpe egon dira, hain emaitza hauek, zerren menpe daude. Hau da, bere aldagaiak hobetzen, ze aldagai hobetzen duenean emaitzak hobetzen dira. Baina,
ditu bi oso importanteak, erlazioak eta etxeko lana, oso kasu honetan. Beraz, erreza da, eta badakigu ikasle hori esan behar dugula. Zu, egin behar duzuna da, ongi izan denean zure erlazioekin, ere zure maitzak onak dira, zure etxeko lanak erreka jatzen duzunean, aurrera pauso bat da, ze erlazio zuzen dut bat abestean. Beraz, hortza dira duzu indar. Beste ikasle bat, media, suspenso, abaten bat aprobatu egiten du, baina, kasu honetan, bere erlazioa da kontrakoa. Zezen edo honek, ba, erabiltzen dutela erlazioak ez gauza positibo bezala, baizik eta, ba, denbora pasa, edo ezkabiletan sartu, orduan, badu erlazioak du bere jarrera, bere gelakideekin, daka, hobeto da, bakarrik egiten. Vale? Eta, bi gauza hauek, importanteak dira. Klasean egiten duen lana, eta jarrera, jarrera ez da egokia, eta gure, bai. Bi gauza hauek oso importanteak. Beraz, ikasle hori, izan barko gogei nioke, ez zaitez besteetaz arduratu, zentratu zaitez zutan, lan egin klasean. Hori da zure, behar duzuna. Beste ikasle bat, notak nahiko altu, nahiko gastu ditu aprobatuak, eta, bueno, kasu honetan, nahiko konstantea da, bere bilakaeran, bi aldagai ditugu hor importanteak, eta, ba, bueno, ba, hobetu nahi baldin badu, ba, hauek zaindu beharko dituzte. Beste ikasle bat, oraindik notak hobeagoak, eta kasu honetan aldagai nagusia gelakoak. Beste bat, dara, bikain ateratzen duena, eta ez da agertzen aldagai nagusirik. Ez girago, ez oso girago. Zer gertatzen da, datu guztiak oso pilatuta daudela, ikas duen, baina ez da ezak. Beraz, hemen, aldagaiak erlazioa agertzea ez du esan nahi gauza hona denik. Ez da hona ez txarra. Hori guk interpretatu bat dugu, gero gure eskuatzea horretu esan. Oso importantea da, hau zertako balio du. Ikasle bakoitza, ematen diogu beri buruzko informazioa. Berari buruzko informazioa. Hau izu importantea. Bera, hobetu ezagutuko baita. Gela, egin dezakegu ikerketa bat gelakoa. Nun, aldagai bakoitza den dakagu, eta ikasle bakoitzak ateratako korrelazioak. Berde asko baldin badago, adibidez, gelako klasean berde asko baldin badago, atera ditzakegu ondorio metodologikoak. Beraz, ondorio metodologikoak, nun dikungo ziren. Ba, guazen bultzatzea, eskola, gelan egindako lan. Hori importantea. Beraz, metodologia jundarko litzateke hori bultzatzeko. Ze, emaitzak hobetzen dira, hor, lan dut. Beste ondorio bat, adibidez, etxeko lanak gorri asko agertuko balira, esan edu ez dakara ondoriorik, eta zertarako bidalien besteko etxeko lanik, zergatik ez egin lan hori edo esfortzu hori ez baldin badu eraginik, guazen, bideratzea dut, gela honetan, hau gertatzen da. Beraz da, gela banakako ikerketa, baina baita ere gelako ikerketa. Eta hau, bai, egin ditekela, gero, gelakoen irakasleen artean adostu zein den eskuartzen. Dik uste, hemen ematen dizkigula aukerak izugarriak, izugarriak, eta ez dugu galtzen denbora, esaten ezken erekin ikuste dutak juntzen urtea, eta hemen erabakiak hartzeko ez dugu diskutitzen, galtzatzen ditugu gure energiak zer egin daitekin, nola lagundu ikasten. Da, erresa, kolorekin, denbora irabazten dugu azkenean, baino, beti aldaketa bat gertatzen denean ditugu resistentziaz. Eta jarraitut bost, horren jai bezala, bost. Zeintzuk izan ditezke. Resistentziaz al kambio, nina jago dut irakasleen artean hartzetik jur, nina jago dut bakafetxo bat hartzen dudan bitartean, ez que nire teknologia, uff, ez dut datu bizartu nahi, nahiago dut
ba, notatxo bat bidali, tal, ez que erabili bat dut herramienta bat, gero notas hartzeko beste bat, uf, gauza gehiagin. Baina horren aurrean nik esatu dizuet, zein da helburua ikaslea, laguntzeko prest gaude, esan duzu da baietz. Familiak ez ahaztu dibertsitateari, bandar diogun erantzuna, eta gure informazioa gudakaguna ez da benetazkoa, da denoen artean dakaguna. Beraz, guztien artean, merezi du, ez du pena merezi, zuek erabaki, laguntza, eta ez dut. Eta behar dut hau martxan jartzea. Horregatik, behar dut eskolaren bat, nun jendea prest dagoen, gela bateko denak, nun hau aurrera eraman nahi dutenak, ba, modu experimental batera. Nire korrea bentsa da kasue, eta gero, ba, izango, nola izango zan hau, bi zati. Zati bat, nire laguntzarekin, aurkularitza, jarretena. Bai, gero bat kasue, Eta, nola egiko zan, egiko zan bi urtetan, lehenengo urtean, da, hasieran, sensibilizazioa, hausnarketa, epea komi markatu, belakideen artean, lehenengo informea edo datuen egolaketa ezingo litzateke egin lehenengo egolaketa arte, ze kalkulatu duz zenbat beharrezkoak diran datu horiek zuzenak izateko, eta horrein arte ez ziren izango, eta gero ja, bigarren egolaketan berriz ere, beste informe bat, beste laguntza bat jaso ondoren, ebalatu beharko litzateke proiektua, ia gustokoa duzuen, zertarako hemen izatea jotelako, berriz tapenerako proiektuak hemen izatea, eta gustokoa, behin probatuta, gustokoa nahi izango da zenuten, ba, hori aurrera erramatiko, edo zabaltzeko institutuan bertan, jende gehiagoren artean, edo, orduan, ikuste hasiera batean egin behar dela da, hau probatu, ziurtatu gugi dagoela, talde txikietan, eta laguntzarekin eta jarren bepa. Ezin da hau eman, bum, eta gaizki erabili, eta gero, ez dugu, ez da erabili garria, ez da garria. Gugu bazen zibutatzea erabili garria da, baina kontrolu bat ikin ezin. Eta gero behin ikasten denean, ja. Eta, bori, hau nekin ikasten dugu denok, importantea da guk ere beti ikasteko joera hori izatea. Eta ikasleak bagituten bezaren da bat, ze gauzak dituen bere onurako, familiak, irakasleak zer irabazten duten, zer irabazten duten ikastetxeak, eskuntza zailak, eta jarriko dizuet bideo txiki bat, nun ikusi dezakezuek, Oda programa, hortxe agertzea Golden Fighterko denak. Eratzen dugu lista, hartu ditugu klaseko izenak, irakasgaiak, irakasleen izenak, irakasle bakoitzak bere lanko bat erradu, bekatzen ditu notak, eta bukendu aldatzen. Eta beraz, batuta, egiteratzen da, bebeko bat ditakoa. Egin bat, nota bakoitzari, oda, zatia, egiten deno laguntzeko, eta gero, betetzen ditugu datuak banan-banan, aldalai bakoitzaren datuak betetzen ditugu banan-banan, dakagun lehenengo egolaketa, bigarren egolaketa, hirugarren egolaketa, eta ikerketaren aldakortasunaren ikerketa, non irakasle, irakasgaian aldakortasuna hemen ikusten da, arrosa dagoenean kontuz, eta ikasle bakoitzaren datuak, borrez daude, suspenso asko ditu, edo media, fantasistekoa suspensoa da, eta arroxa denean, zenbat eta arroxago, zenbat eta goa. Hemen, kolorez, interpretatu daitezke emaitza guztiak beko nahez. Golden Five-eko datuak, komentarioak, aldagai bakoitzaren bilakaera. Ikusteia maximoa, batez bestekoa, minimoa. Eta bakoitzak izan duen garrantzia, bai grafikan eta bai koloreekin. Bueno, nire korreoa, nire gozera Xavi,
gmail.com. Eta, baldin badituzue zemerrenan. Baldin badituzue galderak edo. Mendoza, Xavi.